Gaurtik abiatuko dugu gaur sustraia saioa. Leire eta Aitor bi ekintzaile gazte dira, eta euren herrian gozogintza eta okintza lantegi bat zabaltzearen aldeko autua egin zuten. Baso eta natura herritarrei hurbiltzeko Basotik Fundazioak bultzatu duen ekimena izango dugu albiste. Gipuzkoako egoitzen erabiltzaileek basoaren onurez gozatu ahal izango dute. Jarraian, Euskal Ardi Txakurra eta bere bi aldaerak izango ditugu izpide, Gorbeia eta Iletxua. Iletxuan jarriko dugu arreta, Ardi Txakur ezin hobea data. Bermeon amaituko dugu, joan den asteburuan, arrain azoka antolatu baitzuten berriro. Leire eta Aitor ekintzaile zen handiko bi gazte dira, mutrikukoa bata eta debakoa bestea. Aspaldian nahi zuten okin eta gozogile lan egin, eta haien ametsa egia bihurtu da mutrikuko goxart lantegiarekin. Bikotea eskualdean errotuta dago eta bertan bizi eta lan egin nahi zuten. Lantegian, Mijoa industrialdeko pabilloietan, mutriku eta ondarroa artean, Aitorrek eta Leirek proiektuari buruz hitz egin digute. Den-dena daukate planifikatuta eta antolatuta eguneko zereginak koordinatzeko. Leire, pastak prestatzen topatu dugu, saltzeko. Pasta honek goain behar dut rellenatu. Ja, labatikan pasau die, eta behin labatikan pasau da gero nik etxetena da rellenau. Eta ja, denda eramateko. Pixau eta denda. Pastak bete bitartean goxart aurkeztu digu. Haren prestakuntza garrantzitsua izan zen, Elgetan galgorri lantegiaz arduratzea garrantzitsua izan zen bezala, jabeak erretiroa hartu zuenean. Goxarte hasi izan, gu gozogintza ikasi ginen, eta nahi ginen gozotegi bat montau. Bere obradoria eta bere dendiakin, eta hori montatzeko asmotan. Baina gauzia izan zen, ez zintzala de zero horrekin hasi. Orduan, DBG-san bidez, lortu ginen enpresa batea jubilatzen zela eta Elgetan, eta antxe hastia un poco enpresia. Lantegi berrian 2022an hasi ziren eta makinerian diru asko inbertitu dute. Bidean, haziren laguntza eta aholkularitza izan dituzte eta oraindik badituzte. Inbertsioak nola ezintzan zerotikan hasi inbertsioa ondixea dalako proiektu zua egin traspaso bat ordaindu Elgetako enpresa honi eta urtean pagatzen ginen hainbeste, segun fakturazioa etxen ginen arabera, hainbeste bat ordaindu. Eta hola pixkanaka jungea ordaintzen. Eta gero gauza berrizia sartu behar izan dania, nolokezea, segun lania jungean bezala, jungea ordaintzen. Eta inbertsioak etxen, poliki. Hau dana montatu arte, klaro. Azik lagundurigu pixkat, enfokatzen pixkat, porque azkenian olako proiektu batzuk etxen bizunean, pixkat laguntzei zue enfokatzen, da ikusten ze behar diteak asun, eta segitzeko aurrea. Aitorrek berriz, opilen orea mozten hasi du goiza. Opiloiek urrengo goizean prestatuko dituzteta. Prozesu guztiak dira eskulangintzaz eginak eta alden neurrian tokiko produktuekin. Arrautzak adibidez, euskaberrenak dira. Kalitate goreneko lehengaiak baino ez dituzte erabiltzen. Hau, boioen mazia da. Oan harik era zatitzen, boleatzen, eta gero reposoan jungo dira, bizar laban sartzeko eta egozteko. Guretzako garrantzitsuena da gertuko osagaiak eta ibiltzea batez ere. Gure produktuan kalitatea mantentzeko, gertuko osagaiak eta ahalik eta kalitate honeko produktuak ibiltzea. Emaitza ona lortzeko. Aitor, orea lantzen hasi da ogia egiteko, eta aldian behin ura gehitzen du. Ondoren, orea laminatzen hasi da kroasanak egiteko.
Hemen dakauna croissant mazia dakau. Oan nahi geha pixkat makina honetan laminatzen eta bihar degun loditasuna gero croissanta formatzeko. Galgorrik egiten zituen San Blas opilekin hasi zuen bere ibilbidea Goxart lantegiak. Aitorrek anis opilez hitz egin digu. Hemen dakau San Blas opila, anis zaporeko galleta badakau hemen, glase haua, eta egia esan produktu honekin hasi ginen pasteleri munduan. San Blas opilan apartez, ere helagun munduan ere sartu ginen, helatuak egiten ditugu, gero bai pasteleri freskuare, eta ogiaken ere sartu ginen. Ogi orea prest dago. Orea luzaro arrotzea da kalitatearen sekretuetako bat. Oan masa honekin, ogi masa honekin, eramango deu nebera, gabaozua, reposuan, eta bihar formakuntza egingo da, eta gero labantza harteko. Geuk erabaltzen dugu reposo oso luziak, hotzian reposo oso luziak, eta hori igartzen dugu masan beha eta gero kontsumitzaileak ere gero jaterako orduan ze onura ematen dion masa hori. Osea, gorputzan ze onura ematen dion. Goxarteko beste leku batean, Leirek proiektu berri bat aurkeztu digu. Tortillak egiten eta merkaturatzen hasi dira. Bueno, hau ez da gauza bat denbora asko dana makina, oendalak itxia zigea, eta bai da gauza bat, gu Bartzelonan onginean ikasten pentsau ginuna sartun behar zala, porque han pastelexatan zauan gozua eta zauan gazia ere bai, eta iruditzakun hori ere hemen sartuen behar zala, eta bueno, oain hasi geha, poliki-poliki, hori sartu nahi xan da, Goxart lantegiari atxikitako kafetegian saltzen dute ekoitzitakoa. Deban ere badute saltoki bat, eta udan izozkiei batez ere eskainitako beste bat. Hemen ikusi zuen produktu danak, obradoari nahi egiten ditugun produktu danak, saltzen dira Goxarteko dendatan. Dakaula bat hau, dala Ondarro eta Mutrikubitatean, Mijoa poligonoan, gero dakau beste bat Deban, eta gero bat udano eta gualdi hona azten danean Mutrikuko portuan. Handala gehixon bat elauak. Ikusitza eskaera asko dakagula beste denda batzutan saltzeko Goxarteko produktuak, beti dator bat emat eskatzen gure produktuak saltzeko, edo frankizia bat aldoan iriki, edo danadalakoa, orduan pentsatu dugu beste denda batzutan gure produktuak saltzia. Eta hasiko gehan bat izango da Gaztatarta adibidez, beste denda batzutan. Leire eta Aitor bi gazte ekintzaile dira. Gogor eta ondo lan eginez Goxart aurrera ari dira ateratzen. Euren eskualdeko enpresa baten alde egindako apustua da, eta orain arte 15 lanpostu sortu dituzte guztira. Basoa ikasteko eta elkartzeko espazio terapeutiko bilakatu da Basotik Fundazioari esker. Fundazioak lan eta zeregin ugari betetzen ditu. Esaterako, azken 2 urteetan, 114 jarduera bultzatu ditu eta ia 3.000 lagunen gana iritsi da naturaren onurak Gipuzkoako herritar guztiei hurbildu nahian. Gipuzkoako Foru Aldundiko zaintza eta gizarte politiketako departamentuarekin lankidetzan, Basotik lanean ari da natura eta bere onurak Gipuzkoako egoitzen, eguneko zentroen eta gizarte erakundeen erabiltzaileei hurbiltzeko. Tailer sentsorialak, basobainuak eta naturarekin konektatzeko saioak antolatuz, zerbitzu interesgarri bat eskaintzen zaie Gipuzkoarrei. Euskal Ardi Txakurra funtsezko erreminta da abeltzainen eta artzainen eguneroko lanean. Laguntzaile leiala zeregin guztietan, 2 mota daude, gorbeiakoa eta iletsua. Lehena, gorbeiakoa zabalduago dago
eta ohikoa da txakurroiek ikustea ardiak zaintzen. Gaur, iletsuan jarriko dugu arreta. Joserrak Euskal Ardi txakurrak hazten eta hezten ditu. Jose Mari berriz, iletsuaren zalea da eta txakurrak ona ekartzen ditu trebatzera. Artalde txiki batekin, Txipi, Lukas eta Bakun txakurrek euren bertute onenetako bat erakusten dute, lan egiteko gogoa. Aktibitate handia behar duten txakur nekaezinak dira. Txakur azlea ez ezik, Joserra hartzaina eta ahuntzaina da. Ia 30 urte daramatzat txakurren lehiaketetan parte hartzen, txikitatik. Mendian ahuntz batzuk nituen eta beti alde egiten zuten. Tontorrera igotzen ziren, orduan aitak esan zidan. Hori txakur batekin konpontzen da. 13 urterekin txakur bat lortu nuen eta orduz geroztik horretan nabil. Txapelketetan kasualitatez hasi nintzen. Auzoan erakustaldi bat antolatu zuten. 5 hartzain ziren etortzekoak, baina 3 ez zuten etortzerik izan. Eta esan zidaten, hartzazu parte. Baina nik enuen ardirik. Ahuntz batzuk baino enituen. Ardiekin lan egin gabeak ginen. Baina, beno, atera nintzen eta irabazi egin nuen. Behin erakustaldi bat ikustera joan nintzen, eta Frantziako hartzain batek 5 txakurraldi berean zuzentzen ikusi nuen. Eta esan nuen neure artean, hemen badago txakurrak trebatzeko metodo bat. Proba batzuk egiten hasi nintzen eta emaitzak lortu nituen. Gero trebatzaile titulua atera nuen, 8 urte behar izan nituen. Pozik nago urte hauetan eta aspaldiko partez 6 ardi txakur gehiago aurrera atera ditudalako. 2 Euskadiko txapeldun izan dira eta beste bat Oñatin. Beraz, emaitzak lortzen ari naiz. Jose Marik adibidez, 2 urtean irabazi du ardi txakur gazteen lehiaketa, iletsu batekin. Lan txukun egiten ari gara eta emaitzak behintzat lortu ditu. Joserrak 3 bezero mota hartzen ditu instalazio hauetan. Básicamente tengo 3 tipos de alumnos. Funtsean, 3 ikasle mota ditugu. Jose Mari bezalakoak, hau da, txakurra trebatu nahi dutenak lehiaketetan parte hartzeko eta txakurrarekin ondo pasatzeko. Beste batzuk, abeltzainak dira, eta txakurra behar dute lan egiteko. Lehiaketak ez zaizkie interesatzen. Eta azkenik, igandeetan etortzen den jendea dago. Beste norabait joan ordez, ona etortzen dira txakurrarekin 2-3 orduz ondo pasatzeko eta gero alde egiten dute. Planteamendu ezberdinak dira, abeltzainak ez du hainbesteko obedientziarik behar. Txakurrak ardiak ekartzea besterik ez du nahi. Baina lehiaketetan parte hartu nahi duenak txakurrak gehiago trebatu nahi ditu. Obedientzia gehiago landu behar da eta astean 3 egunetan ikastaroak egiten ditut. Tengo cursos 3 días a la semana. Joserrak iletsuaren morfologia eta ezaugarriak deskribatu dizkigu. Estandarrari dagokionez, tamaina erdikoa dela ikusten duzue. Indartsuak dira, baina gorbeiakoak bezain estilizatuak ez dira. Izaeraz pikin bat burugogorrak eta pikin bat erabeak dira. Oso indartsuak dira, baina aldi berean nahiko erabeak. Jabearekin oso leialak dira, kanela kolorekoak eta zuriskak izan ohi dira. Belarri eroriekin eta buruan hile asko. Ikasteko orduan gogorrak dira, baina behiekin adibidez ondo moldatzen dira. Ardiekin ere ondo, baina setatsuagoak dira. Txakur indartsuak dira, beraz, hozkadak pikin bat kontrolatu behar dira. Alde horretatik indartsuak dira, baina oso maitekorrak. Con el dueño y eso es una pasada. Iletsuaren egoera zaila da. Gainera, haietako asko maskota gisa erabiltzen dira eta azkenean ardiak zaintzeko sena galtzen dute. Pues está complicada la de los dos, pero la del... Bien egoera zaila da, baina iletsuarena okerragoa, jendeak polita delako hartzen du, eta lan egiteko sena galdu samar dauka. Lanerako balio duten txakurrak aurkitzea ez da erraza. Egia esan txapelketetan lan egiten duten bakarrak Jose Mariren 2 txakurrak dira. Hor nonbait badago norbait gauza bereziak egin nahian. Orain 2 txakurkume ekarri ditugu ikusteko, ea lortzen dugun biak lanean jartzea.
Pikin bat erabeak dira, baina ea lortzen dugun iletsua gehiago ateratzea txapelketetara. Batez ere, agerikotasuna irabaz dezan. Jendeak hor ikusten baikaitu txapelketetan, eta jendearen arreta erakartzen dute. Que se fija en ellos, ¿sabes? Gutxi geratzen direnez, oso zaila da lerro genetiko berriak aurkitzea odolkidetasuna saihesteko. Bueno, pues en cuanto a encontrar machos... Ugaltzeko har eta eme asko aurkitzea zaila da, odolkidetasuna oso zabalduta baitago. Ia denak atera dira 4 edo 5 lerrotatik. Denek daukate gertuko edo urruneko ahaidetasunen bat, denek. Hor nonbait badaude baserri batzuk eta bilatzen hasiz gero, baten bat aurkitzen duzu oraindik, baina estandarra ondo betetzea eta lanerako sena izatea zailagoa da. Iletsuak ikusten dira han hemen, baina guk bilatzen duguna aurkitzea korapilatsua da. Se pone difícil. Josemarik, zaletasun nutsez, 10 urte daramatza iletsuarekin lan egiten. Nafarroan hasi zen, Joserra ezagutu zuen arte. Bakunekin lan erakustaldi bat egin digu. Ardi txakurraren eta jabearen arteko harremana oso estua da. Josemarik beti izan du gogoko arraza hau. Erretiroa hartu eta txakurra hau, bakun, erosi nuenean hasi nintzen. Hasieran Alejandro Ibarrarekin lakuntzan, lagun baten bidez Joserra ezagutu nuen arte. Etxetik 7 minutura dago, lakuntza berriz orduta erdira. Beraz, holaxe hasi nintzen. Zergatik? Beti gustatu zaidalako. Beti joaten nintzen ardi txakur lehiaketak ikustera. Eta Joserra ezagutu nuenean eta berarekin entrenatzen hasi ginenean dena izan da errazagoa. Gainera, Joserrak asko daki gai honetaz. Eta berarekin asko ikasi dut. Euskal ardi txakurrak trebatzen Joserra bezalakorik ez dago. Bakun Josemariren aginduei adi dago. Artalde txikia artegi txiki batera eramateko esan dio. Salta, atrás, vete atrás. Zirkulu erdiak etengabe eginez, Bakunek artaldea ate estutik sarrarazi eta aterarazi du. Josemarik Bakun utzi eta Zuri ekarri du. Txakurreme ikusgarri honek oso ondo egiten du lan gazteegia izan arren. Bakoitzak bere erara lan egiten du, baina biak dira oso onak. Ardi txakurren lehiaketetan Josemari da iletsuak erabiltzen dituen bakarra eta hainbat sari irabazi ditu. Gaztetan. Iaz, Arrarekin eta Zuri emearekin irabazi nuen. Pozik nago, arraza hau gogoko dut eta aurrera atera nahi dut. Txapelketetarako txakurremea hobea izango dela uste dut. Lasaiagoa da. Arra oldarkorragoa da. Mendian ardien azetik ibiltzeko oso ona da. Zoragarria da. Baina lehiaketetarako oldarkorregia dela uste dut. Dena den, biekin pozik nago. Pero bueno, contento, Iletsua Euskal Ardi txakurra arrazaren aldaera bat da eta galtzeko arriskuan dago. Gure herriko abeltzaintza ondarearen parte da eta horregatik da garrantzitsua ura berreskuratzeko eta zabaltzeko lan egitea. Es un patrimonio... Euskadiko ondare hau guk geuk ez badugu zaintzen, beste inork ez du egingo. Eta harrigarria da, baina txakur hauek hobeto baloratuta daude hemendik kanpo. Niri honelako asko eskatzen dizkidate Asturiasen, Extremaduran, mendirako onak direlako eskatzen dizkidate. Extremadurako zelaietan ardi asko dauzkate, eta ardiak aterako dizkien txakur bat behar dute. 3.000 ardi asko dirata.
Hemendik kanpo oso ondo baloratuta daude. Hemen ordea ez zainbeste. Kanpoko arrazak behar ditugula ematen du, baina guk argita garbi frogatu dugu beste txakur batzuekin lehiatzeko gai direla. 2 urte daramatzat Kataluniako lehiaketa irabazten, 13 border collieren aurka. Eta Euskal Ardi txakur bakarrarekin neuk irabazi dut. Zaila dela? Bai, baina lan eginez lor daiteke. Joserra eta Josemari lan handia egiten ari dira, eta ardi txakurraren eta zehazki barietate iletsuaren alde eskuzabalki egiten duten lana eskertzekoa da. Joan den asteburuan, Bermeo urdinez tindatu zen arrain azoka ospatzeko. Itsasoa, itsas tradizioa eta jasangarritasuna protagonista dituen azokaren 32. edizioa izan da. Jai hau Bermeoko simbolo bihurtu da eta herriak eta eskualdeak biziki hartzen dute parte. Inaugurazioaren aurretik, erakusketariak jotake aritu ziren ostiralean, larunbatean eta igandean milaka lagun hartzeko. Aurten lehen aldiz, eskualdeko eskulangileek espazio bat izan zuten eskulanak erakusteko eta arrain azokaren erakusleioan ezagutzera emateko. Guretzako oportunidade oso garrantzitsua da arrain azoka baten parte hartzeko. Artizautzak benetan garrantzi oso importanti dako gure horrezentzako eta gure ekonomizentzako eta danontzako. Beste erakusketari batzuek beti hartzen dute parte. Antxoas Royok kasu. Jendeak guk gehiago ezagutzea, zerbitzu ona ematea, jendeak gure kalitate honeko produktuak probatzea eta bezeroari arreta egitea. Ekitaldirik hunkigarrienetako bat sari banaketa da. Aurten eskola nautikoaren ibilbidea omendu dute 50. urteurrena bete baitu. Hasiera baten, nautika eskola, zaigatuten zen, momentu hartan zeuden arrantzale guztiz eri, formakuntza emota. Ziren arrantzale batzuk, asko ezagutzen diriena, euren medioa, eta euren lan egiteko aukerak, baina gero, legeak eskatzen zan dauen formakuntza batzun beharra zeukaten, eta orduen horregaitzik, martxan hasi zen ikastaroak eureri moten. Gero denpori pasala, formakuntza hori gaur eguneko gazte guztiz egi zuzenduta dago, eta da formakuntza bat ganera ez dana bakarrik arrantza sektorean aldabina euren bizi profesionala garatu, baizik eta lehorrean aukera dago horrelakoak egiteko. Orduan da eskola oso anitza, oso integratzailea. Momentu honetan 13 herrialdetako ikasleak dagozena, eta eredua da gure gizartearentzako. Bego dugu arrain azokaren arima eta bultzatzailea, eta egin duen lana eskertzeko Egaluze saria eman zioten duela 2 urte. Niretzako super unkegarri esan zan, hanbeste denporan egon nintzenako arrain azokan inguruan lanean. Era berien, arraro izan zan, alde batetik zagoz sari bat jasotzen, baina, zagoz bebai antolatzen azok, eta orduan hor, egoera purtzu arraroa zen, baina, unkegarria eta asko eskertzekoa herritarrei eta jendeari, niri ematea sari hori, baina berean erantzukizun handia bebai, horrelako sari bategaz, ja, jarraitu egin behar dozu, beti jarraitzen dugu, baina igual orain are gehiago, herriaren alde lan egiten. Pixkanaka, azoka esparrua jendez betetzen zijoan. Arrain kontserbak, arrain freskoak edota arrain landuak jendea Bermeora erakartzeko gai ziren. Karpan dena zegoen prest inauguraziorako. Elisabete Etxanobe Bizkaiko aldun nagusia eta Amaia Barredo sailburua izan ziren ekitaldiaren buru,
eta inguruko alkateak eta Aldundiko eta Eusko Jaurlaritzako agintariak izan zituzten ondoan. Ramon Basalduak maisuki gidatu zuen inaugurazioa eta Bermeoko alkateari hitza emanez hasi zen. Itsasoa udalerrirako zer den azaldu zuen, lana, nortasuna, oroimena eta etorkizuna. Ondoren, Egaluze saria eman zioten Bermeoko eskola nautikoari, 50 urtez gazte pila bat trebatu baitu itsaso eta arrantza kontuetan. Zutik jarrita, ikusleek txalo zaparrada handi bat eskaini zieten eskolarekin zerikusia izan duten pertsona guztiei. Ohorezko aurreskuak eta xingola mozteak amaiera eman zioten inaugurazioari. Amaia Barredoren hitzetan, arrantza, kontserbagintza eta berezko kultura eta tradizioak bultzatzeko azoka garrantzitsua da. La feria de Arraina Azoka. Arraina Azoka sektorearen eta sektorearentzako azoka da. Herritarrak elikatzeko eta herrian jarduera ekonomiko bat sortzeko gure sektoreak egiten duen lana gogoratu eta goraipatu nahi dugu. Eta ikusten dugun bezala, gaur gure produktuez gozatzeko eguna da. Herriko kontserbagintza oso potentea da. Ekoizteko ahalmen handikoa eta urte askoko historia du. Kalitate handiko produktu bata. Eta ze hoberik egin daiteke honelako egun batean, gure kontserbez, gure sektoreaz eta gure portu zoragarriaz gozatzea baino. Y de este puerto maravilloso. Jabotxak, bere Rue del Percebe food truckarekin ezin hutsik egin Arraina Azokan. Lanperna biltzailea aditua da. Rue del Percebe es una Rue del Percebe mariskoneta bat da. Mariskoari eskainitako food truck bat. Beti izan naiz itsaskilaria eta lanpernak biltzen ditut. Kantauri aldeko herri guztietan Arraina Azokari garrantzitsuena delako etortzen gara. Eta jendeak oso ondo erantzuten du. Urteak daramatzagu Rue del Percebe mariskonetarekin etortzen. La mariskoneta Rue del Percebe. Kontserba bereziak ere ikusten ziren. Adibidez, konserba Urdaibaik gatz gutxiko produktuak ekarri zituen. Gutako guzen produktuek ekarten duzenak gaur, diez konserbak eta semikonserbak. Bai, azkenien gure espezialitatea da, antxoa gatz gutxikoa, edo jildak, dako guzenak bokartarak edo bokeroienak. Gero produktu gehiago bai dako guz, pate, atune eta hori dana, baina bueno, gure berezitasune da, gatz gutxiko eta jildak. Arraina Azokan gero eta erakustaldi gastronomiko gehiago egiten dira. Alakranan atun ultra izoztuaren kalitatea nabarmentzen dute. Harrapatu bezain laster izoztu egiten dute. Hemen alakranan etxe bastarren, atuneroak gara, arrantzan egiten dugu, eta -60 gradutan izozten dugu barkuan bertan, da gero kartzen ditugu temperatura berberean, da gero hemen sukaldatzeko, da olako produktu ederrak ikusteko. Bermeon jai giroa izan zen nagusi. Arrakasta erabatekoa izan zen, eta dagoeneko hasi dira hurrengo Arraina Azoka antolatzen, udalerriaren sinbolo bilakatu data.